zen, Barbantxok lagundu nahi ote du inolaz ere. Etxean sartu zenean ederki ezkutatu zen, ongi gordeta oihuka hasi zen, lapurrak bertan zeudela. Etxeko jabeak hori entzutean, lapurrak aixe usatu zituen dita batean. Barbantxo, Barbantxo, nona izatzeko gai da. Barbantxo, Barbantxo, gure txikia. Lasto gainean lokartu zen gure Barbantxo, behi batek irentsi zuen urdaileraino eraman arte, laguntza eskatzen larri hasi zen barruti